Meneta San Cristian gira, San Cristian nahi baita, barne bat, zointan ezartzen baitira bezaren jantziak, behetxaren jantziak, eta elizan behar diren eta gauzak. Aldarikoak, kalitzak, eta aldariko liburua, eta bon, holako gauza hori, berdin elizaren garbitzeko zerak, hor sartzen dira, bon, laneko toki bat da. Oro har. Eta hemen ikusten dugu, pixka bat harridurarekin, beste zerbait ere badela, bada hamazazpigarren mendeko, edo hemezortzigarren mendeko, eta zerbait, eta Jesus Gurutzean, eta on, esplikatzen alduku, nola zer nahi duen, zeren aniz gauza baita. Hasiko gina nahi hozu beretik, zeren hemen ikusten dugu eta buru hezur bat. Eta buru hezurren ondoan sugea. Hau da paradisuan eta gure lehen aitamak Adam eta Eva tentatu zuten sugea da. Bere fruituarekin ageri du, hauan fruitua baduela. Eta hau Adamen burua da. Adamen eta buru hezurra da. Eta zer nahi du? Simbolikan behar da eta ule konprenditu hori. Jesus bere bizia eman du, bon, xuxenez, pentsamenduak emaiten dauku, Jesusen ondotik sortu ziren diren gizonak, direla bakarrik salbatuak, ez. Gizadi guzia, adametik haste, salbatua du Jesusen eta sakrifizioak. Eta hori simbolikoki erraiteko, hemen sartzen da Adamen burua beherian, eta normalki hemen Jesusen odolak buru hori ere bustitzen du. Erna egita Jesusen sakrifizioak Adam bera ere garbitu duela bere bekatu guzitarik, bere hasteko bekatuetarik. Orduan hara, ezen jakina ezen buru ezurrik eta Jesusen gurutzearen azpian, baina simbolikoki, ara, giristen edo jendezione guzia, jendetze guzia, jendea, haste-hastetek eta bururaino, Jesusen odolak salbatzen du. Ara, orden, sugea, ara, Jesus, Adama. Eta gero, ara, Jesusen eta heriotzearen historia da, kontatua da. Evangelioek kontatzen dute hori. Nola gertatu zen, Jesusen arrestatzea, eta Jesus judatzea, eta Jesus hiltzea. Orduan, hemen hasten lan gira. Hastetik, Jesusek eta azken afari egin zuen. Azken afari egin zuen. Eta orduan, eta Judas han zen. Eta afaria finitzea, bestia baino lehenu atera zen. Eta templora joan zen. Temploko jen, eta apez nausik eman zioten dirua Jesus saltzeko. Eta hurra, diruaren moltsa hemen txin, diruarekin, berien ageri da. Gero, jantik landa, afalduta behala, gaua zen, Jesus zen Jesus, Zedron eta Ibai bazterrerat, eta bestaldean, bazen baratze handi bat, olibondoekin. Eta olibondoetan pasatzen zuten gaua. Han, gauak xarmantak dira, ez da hitzik, eta lau egiten alda kanpoan. Jesus egitzen horik egin, otuitzen ari zen, etorri zirelarik, templotik, temploko jendeek, apez nausik, igorri, soldatuak. Ez ziren erromanoak, juduak ziren, temploko empleatuak ziren. Eta ebanilioek raiten dauko nola etorri ziren. Armak bazituzten. Lehenik etorri ziren argiekin, horra argiak. Zuziak dira. Erna eta jorrantxe bestia, argia. Kearekin, argitzeko, na, su handi oso egiten zituzten. Lanterna batekin, hori guziak idatzia dira ebanilioan. Eta etorri ziren nola.
eta gero eta armekin eta makilekin hara makila mentxar himalako makila bat eta ezbata eta lantza batzuekin lantza bat zarri da bakarrik beste ikusi dugu ona beraz hara soldatuak ginira hemen beraz olibetako eta baratzean gertatu zena Jesus ereman zuten gero apez nausiaren etxerat eta apez nausiak eta apez nausiak eta haren ingurukuek joiatu zuten eta hiltzera kondenatu baina ez zuten joduek ez zuten dretsorik eta heriotze emaiteko erromanuen dretsua zen hori joita zen altzuten baina ez zuten hortik hatez eta orduan han ari zirenarek Jesusen joiatzen gaua zen Denek eskapatu ziren, apostoloek eskapatu ziren. Bakarrik Petri jarraiki zitzaion. Eta Jesus zagon etxearen aintzinean, zagon guardiekin. Guardia baitzen, soldatu, derko soldatu horiekin. Eta fresko baitzen, su bat egin zuten. Eta suaren inguruan ziren denak. Eta eskatu batek erantzion, baina hi, Petri, ikusi uz eta Jesus horrekin. Eta Jesus, Petri, Enu, ez da gire norden hori. Berotzen nahi zen. Bulta atemunea, beste neskatu atemunea. Enoan, hi, Jesusekin intzan. Hago isilik, ez dina zauzten nire gizon hori. Biara nortikotz. Azkenean beste bat egin atzemunea, hi, seuraiz hoita ekiz. Galileako akzantauk. Horten ez dakala erran. Eta, juramentuko hasi zen, Petri, ez zela, hala, ez zule ezagutzen Jesus. Eta, hola. Eta orduan, eta oilar batek gukuruku egin zuen. Eta Petri oroitu zen Jesus erantziola. Oilarrak gukuruku egin aintzin hik hiruetan arnegatuko nau. Eta Petri atera zen. Hortik urrundu zen. Orduan, hortik harat, gero eleman zuten Jesus eta eta Pilatoren ganat, eta Pilatok, galdezkatu zuen, eta ez zuen errapatzen, heriotzea merezi zuen estak ururik eta arrazoinik, eta hori erraiten zuen, eta besteko jurkoa manifestaldia zen, gaurreko niten diren zarsekulako manifestaldia juduek, nahi zuten bortxatu, eta Pilato, eta Jesus, eta kurutzea fikatzen, kurutzean gizon hori, eta hona, emaiten zituzen eta argumentuak, arrazoinak, denak politikoak ziren, zeren jakez baitzitzen besteiko prentzen. Negiazko arrazoinak, juduek, berenak zituzen, erlizioneko arrazoinak ziren, negiazkoak. Betire, Pilatok eta errandu bon, eta azota aziko dut, eta kurutzefikatuko dut. Azota azizuten, jara kolona, horri estekatu kordak hortxe, ageri dira, Jara azotea, Jerusalem gure entzeko. Eta hori beste gauzatzu dira. Eta gero, azotatu onduan, ere emantzuten, beraz, kurutze bidea izan zen, eta bidean zoatzila, eta ezagur horatzen, Veronika, eta hojela batekin, eta xautu zion begitartea eta Veronikaren oiala ikusten duko emetxe. Eta gero joan ziren aintzina eta kurutzean, barkatu, pasatzean, Pilatok esko garbitu zituen. Eta jara emetxe platua, zia eta oiala. Gero, beste gauzatere pasatzean ahantzi dutena, Hori betako baratzean, jintzirelarik guardiak, Petrik ezpata baitzuen, Petrik ezpata atera zuen, eta alimaleko ezpata aukaldi eman zuen, eta tenpoko soldatu baten gainean, haburua bazertu zuen, eta beharria moztu zion. Horra Petriren ezpata, eta horra beharria. Hor da. Hor da. Hori ez dut ikusten, zer den, burdinazko eskua da.
soldaduen marka ditake, soldaduek utzi zuten, edo ala, zer bita, ez da, evangelioen ez da ipatzen, burdin asko eskorik.